Kaixo, McGurk efektua ezagutzeko, jarraian agertuko zaizuen bideoa arretaz ikusi beharko duzue eta erasan beharko didazue zein dan entzuten duzuen soinu. Ba, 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 ba. Oso ondo, da entzun duzue? Ba, ga, beste zerbait? Berdin dio, berriro jarriko dizuet bideo berbera eta orain, noizean behin egin beharko duzuena izango da begiak ireki eta begiak itxi. Eta berriro, esango didazue ondoren, ea zein soinu entzun duzuen. Ba, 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 ba. Tira, McGurk efektua duzue hau. McGurk efektuak erakusten du nola gure hautemate ezberdinak integratzen diren bat eginez. Kasu honetan, gure ikusmena, ikusteko ahalmena eta gure entzumena integratzen ditugu eta informazio kontrajarria ematen diogu. Batetik, grabatu genuenean bideo hau ga, ge eta a ahoarekin egiten nuen, eta bestetik audioa grabatu genuenean b, b eta a, ba grabatu genituen. Horrek ematen duena da hautemate berezi bat, gure burmuinean bakarrik existitzen den d eta a da soinuaren pertzepzioa edo hautematea. Hori duzue, beraz, McGurk efektua. Berriz ere, jarriko dizue dana. Ba, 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 ba.